Gaur, Zigor Lanpre musikariarekin elkartu gara, Zigor Dezeta bezala ezagunagoa. Bere musika ibilbidea eta bere lan egiteko era ezagutu dugu gertutik. Kaixo Zigor. Opa, ze moduz. Zuri musika astapenak Selekta kolektiboan izan ziren. Nola gogoratzen dituzu garai horiek? Bueno, pues ja pasa dira urte batzuk eta ja urrutitik begiratuta, pues txiki gaztetxoan itzen da hasi berria musikan eta ibilbidea ikusita, pues asko ikasi dut, ez? Garai hortan pixkat arraroa ginen lehenengo taldea rapa egiten euskeraz eta horrela, eta aldi berean polita eta ere gogorra, ez? Gogoratzen du, jendearentzako arrotza egite zitzaion DJ bakarrik eta abeslari batzuekin eszenatoki batera igotzea eta eduki genitu nola esperientzia berezia, jendea hau ez zala gure estiloa bezala esanez eta hori, baina bueno, gaur egun ikusten dizu polita bezala. Zuk esan duzu, lehenengo taldea Euskal Herrian, lehenengo tarikoak hip-hopa egiten eta gainera euskeraz. Garaian, inpaktua izan zen jendearentzako, ez? Bai, bueno, ja neguk hasi zuan rapa sartze zituela horrela, baina horrela taldea hip-hop formatuan eta baseak karratuak eta horrela gu izan ginen. Eta, bueno, eta ez dakit, gaur egun arte, jarraitzen du jendea egiten eta ni pia posten naiz. Gerora, Fermin Muguruzaren bandan sartu zinen, eta Fermin Muguruzarekin jirak eta kontzertu mordoak hasi ziren. Bai, gero hori 2003-2004 inguru horretan, inkomunikazio diskoaren parte hartu nuen Ferminekin eta gonbidatu zian jira egiteaz eta bueno, ja izan zen lehenengo aldiz ja talde batean jotzen nuela, hasiera horietan ninitzan taldea bezala, ez? Jartzen zuen musika guztia eta besteak abeste zuten kanten gainean, baina hor ja nintzen musikarioa bezala gehiago, ez? Eta niretzako izan da, ikasi nuen pila bat, ez? Nituen 3 jira Ferminekin, inkomunikazioa, Euskal Herria Jamaika Klas eta No More Tour, ez? Eta izan zen, hori, kriston pausoa, ez? Musikarioa gehiago bezala eta ikasi dut pila bat bere ondoan. Bai nola mugitu mundu honetan eta bai gauz asko. Asko aldatu zen zure jarduna Selekta kolektibotik Fermin Muguruzaren ondoan ibiltzera? Bai, pentsa talde hip-hop batean zuzea musika banda guztia, ez? Eta horretan jazea musikari bat gehiago eta ja talde lan handiago exigitzen zidan, ez? Osea, azkenean nire tarteak bilatu, nun sartu gauzak, ja tonalidadeak, guzti hori ikastea pixka bat, nik, karo, DJ bat normalean izaten da melomano bat, musika asko gustatzen zaiona, baina igual askotan ez dauka musika jakinduria eta orduan Ferminen jiretan ja junditzen pixkat hori ikasten, eta Jira eta jira artean beste musika egitasmotan murgiltzeko denbora izan zenuen ere, tartean Gailu proposamena. Bai, eta Gailu izan zen Ferminena pixka bat lehenago eta gero lehenengo jira horretan egon Mikel Abregorekin batera, egin genuen, bere proiektua zen, imaginak eta musika uztartzen zuen proiektu bat, eta berarekin ere egon ditzen eta horitzapen polita ditut garai hortako. Eta gero iritsi zen, agian Euskal Herrian jendeak zu gehien ezagutu zaituen egitasmoa, ez? Esne Beltza. Bai, hori da igual gaur egun gehien lana egiten dudan edo gehien parte hartzen dudan proiektuan izango litzateke Esne Beltza, ez? Esne Beltzarekin ja daramagu aurten egiten ditugu 10 urte jira eta oso pozik eta horre deia nire hurrengo pausua izan da, askoz gehiago sample gehiago sartzen ditut, zergatik kantak hasieratik ja daukate samplerrak, eta igual Ferminekin bai egon ziren azkeneko urteak gehiago sartzen nuela edo gehiago esto, baina ez hasierako diskotan Ferminenak ez daude samplerrak, gehiago diferentia bezala, ez? Dakit nola esplikatu ondo, baina Urte hauetan guztietan, musika abentura ezberdinetan murgildua egon zara ere, kolaborazio pila bat egin dituzu, kantuen remixak,
eta ere hor dago trifulka pose egitasmoa, mashupak egiteko sortutako egitasmoa. Bueno, da formato bat egin genuena 3 lagun, DJ Sir eta DJ Patarekin batera, eta ez da mashupa bakarrik, ez da gustatzen zaiguna egitea eta pixka bat moldatzea, baina bai formato DJ batean, ez? Hasieran egin genituen mashupak gehi bersio bezala, eta orain egin dugu negu gorriak eta Wu-Tang Clanen asketa bat, eta hor daukagu, nahi dugunean hartzen dugu eta egiten ditugu gure majaradak, eta da zerbait gustatzen zaiguna, eta ere gure artean pixka bat DJ zea hori edo kolektibo bezala edo gauzak egitea. Musika taldetatik aparte ere, zure bakarkako saioak ere badira, Zigordez eta Izenpean, tabernetan, sesioak egiten, nola bizi duzu hori? Bai, azkeneko egontzan garai bat non sesio gutxi egiten dituen, nahiago nuen ja zuzenekotan bakarrik, eta orain berriz hasi naiz pixka sesio gehiago egiten, eta egia da, batzutan gustorago, ez batzutan beste gogorragoa da niretzako sesioak. Azkenean egotea denbora guztian pentsatzen ze kanta jarriko dudan, eta guzti hori ez da zuzenekoa bezala, dakizu zer egin, zer jarri, nola egin, eta hori sesio batean ikusi behar duzu giroa, nola musika jarri eta guzti hori, eta bai, saiatzen naiz egiten nire sesio diferentea, ez? Bai, gustatzen zaide musika estilo anitzetatik pasatzea, bai, hip-hopetik ere bai, funk, reggaea, rocka, kumbia, latin, guzti hori pixka bat izatea oso zabala, gehi remixak jartzea, mashupak edo hori, komentatu zuna, mashupak dira 2 kantu hartzea, eta bi gutxienez, 2 kantu hartzea, 2ak nahastea eta horrekin bat egitea, ez? Adibidez, jartzea Michael Jackson, Bruno Marsekin edo Gatibu, Black Eyed Peas, 2ak nahastea, eta da berri bat kanta horiek entzuten. Esne Beltzarekin, Maieren atzean ikusten zaitugu hor, baina hor zehazki zer egiten duzu? Esne Beltzarekin egiten dudana normalean izaten dira, daude kanta batzuetan base ritmiko bat ere jartzen dudana, edo basea jarraitzen dudana, adibidez kumbien kasuan jartzen ditugu baseak, eta normalean samplerrak eta scratchak sartzea. Hoi beti izan da gehien batekin dudana. Kantu sorkuntzan ere parte hartzen duzu? Bai, azkenean nik egiten ditut nire arreglo propioak, azkenean nik Esne Beltzaren kasuan Xai Solanok egiten du normalean kantua, eta nik egiten ditut nire arregloak edo prestatzen ditu samplerrak, eta guzti hori, edo kasu batzutan igual base ritmiko baseatzen ez prestatzen da, baina normalean samplerrak eta scratchak. Aurretik beraz lan bat dago, eta momentuan improvisatzeko aukera asko ematen dizu? Normalean improvisatzea badago, zuzenean, baina normalean aurretik egiten dan lan bada. Azkenean zuzeneko batera badago improvisazio ikutu bat, baina normalean ensaiatutako samplerra jartzen dituzu. Gaina gaur egun nik musika jartzen dut vinilo digital batzuekin, erabat da esplikatzeko, eta horrek ematen dit aukera tonoak eta aldatzeko, eta gauzak ere kanten tempora saiatzen jartzen gauzak, eta erestasun gehiago ditugu gaur egun DJak. Gertutik ezagutu dugu Zigordezetaren musika bidea, eta orain gertutik ezagutuko dugu zer da berak zehazki mahai honetan egiten duena. Zigor, zer da scratch bat? Bueno, scratcha izango litzateke, disko bat, normalean viniloak, mugimenduan jartzean sortzen duen soinua, izango litzateke holako zerbait. Bale? Hau esaten da, asmatu zula tipo batek bere etxean zegoen musika jartzen, ensaiatzen, eta batean bere ama etorri zan jo zuen atea, eta beha sostuarekin batean gelditu zuen diskoa. Eta orduan diskoa gelditzean sortu zuen soinu hau. Eta berak esaten zuen ensaiatu zuela etxean asko, eta egun batean aurkeztu zuela. Eta horrela sortu zen scratcha, kasualidadez. Hurrengo pausua, ikusi duzutenen bezala, dago diskoa geldirik, eta izango litzateke diskoa mugitzea. Baina platoa dago geldi. Orduan, hurrengo pausa izango litzatekea,
platoa martxan jartzea. Orduan mugitzen duzu eta askatu. Eta ja, entzuten da eskratxa gehi daukazun soinua. Izan daiteke horrela soinu bat klasikoa edo hau ere klasikoa. Bale? Eta gero, musikarekin hastea. Hori da. Baina, eskratxa jarraituz, dago palankita hau oso garrantzitsua dena. Ez? Hemen neuki hau da mixerra edo maila, plato bi ditugu, eta bakoitzean dago kanal bat, musika batekin. Hemen entzun duzuen bezala daude eskratxak. Direla normalean ahots sueltoak edo soinu sueltoak. Eta hemen bestean daukagu musika. Eta gero daukagu erdiko palanka hau. Egiten duena da, hemen dagoenean entzuten dau bakarrik. Hemen. Eta beste aldea eramaten dugunean, entzuten da bestea. Orduan, biak erdian jartzean biak batera. Eta hemen digazten da musika festa, ez? Musika nasketak eta... Orduan, hemen jartzen duzunean, hori, lehenengo gero esplikatu duguna, ez? Diskoa martxan, jartzen duzu batean musika eta bestean egiten dituzu dekorazioak edo punteoa bat bezala izango litzateke. Orduan sartzen dituzu sampler diferenteak. Ba, egin saiakera bat. Orduan jartzen dugu martxan eta palanka daukagu hemen, entzuten dugu hau bakarrik. Orduan, hemen daukat oilea hori. Irikiko dut hau eta askatuko dut. Entzun dugu oilea, gelditu dut eta ixten dut. Ez entzuteko atzerako bide hau, bestela entzungo zen, ez banun itxiko entzungo zen hau. Orduan egiten da. Gelditu, itxi, atzera. Holako zerbait. Trifulka poserekin mashupak egintzen dituzten, esaterako orain entzungo dugun hau. Bai, hemen kasu honetan entzungo duzue Ruperren musika eta bestuko dute Sugar Hill Gang edo Rapper de la Gen kantua. Holako zerbait. Now what you hear is not a test, I'm rapping to the beat. And me, the groove, and my friends are gonna try to move your beat. Mi esker Zigor, plazerra izan da zurekin hemen egotea. Plazer bat. Hauxe izan da dena eta ez da bila musika eten. Hey girl, is he everything you wanted in a man? You know I gave you the world, you had me in the palm of your hand. So why your love went away? I just can't seem to understand. Thought it was me and you, baby, baby. Me and you until the end, but I guess I was wrong. Think about it. Uztailaren 15ean Carmengo jaiekin batera, Armintzara aurreratuko dira regezaleak urtero legez. Jamaikako musikaren sustraietan erroturiko txapel rege jaialdia ezinbesteko hitzordu bilakatu da 27 urteren ostean. Erreferente esan genezake. Ia 30 urte dira Armintzan txapel rege jaialdia ospatzen dela, eta esan dezakegu da musika eszena horretan referente bilakatu zaretela, ezta? Bai, espero zenuten hori lehenengo santolatu zenutenean, lehenengo edizioa santolatu zenutenean, lako ibilbidea izango zuela? Bueno, egia esan ez dugu inoiz metari jarri, ez? Ikusi izan dugu urtean, zelako evoluzioa zeukan, eta horren arabera gube bai aldatzen joan izan gara.
taulan jarraitu gendun urteetan zehar bultzada eta gorakada itxelarekin. Eta heldu zen momentu bat apur bat hori apurtu zala, eta ero ja gure generazioa edo sartu zen nolabait, eta hor saiatu ginen berreskuratzen gure aurreko mito hori, aurreko Armintza txapelrege hori berreskuratu beharra zegoela nolabait. Orduan horretan dihardu gaur egun bai. Esan bezala Armintzan ospatzen da txapelrege, askok Armintza jaialdi honengatik ezagutako dute, ezta? Bai, askok ezagutze dute Lemoiz bere udalerria nuklearragatik, zoritzarrez, eta gaur egun gazteak eta jai munduan txapelrege nik uste dut erreferentziat bihurtu ala. Gaina nahiko kuriosoa, berdin itxaitozu 50 urteko jendea esateko txapelrege eta, ostras, ezagun egiten zai eta ideia oso naukate, eta gaur egun hori kaletik noa, kartelak jartzen ez da gize, eta batean kartel bat jarri ostean 18 urteko ume bat pasatzea, gero gazte bat, ikuste hau kartela eta beitu txapelrege laguneiko eta aurten jan bargar ez da gize, orduan guretzako hori pozgarria benetan. Adin guztietarako orduan. Bai, jende egia esan nara baldin basoaz, esenatoki aurrean ikuste oso. Dagoz batzuk lasai hortagoarekin kontzertuak ikusten, beste batzuk hor dantzan eta giroa oso desberdina eta alai esatea normalean. Libat bezala delakoa da, gure txapelrege. 80. urtean ospatu zen lehenengo txapelrege, zer dela eta zelan sortu zen jaialdi hau sortzeko ideia? Bai, esan bezala hori, nire adineko gazteak edo apur bat gazteagoak hor interesatuta eta jai batzordeen inguruan zizien kontzertuak bilatzen, euren gustoko musika regea zen, eta hori pentsatu zuten pare talde kartzea genero horrekin. Bob Marley garaia izan zenez, 80. hamarkadaren amaieran ez, orduan 80. hamarkadan 1980ean hortxe hasi izan apur bat regea ez egola hemen finkatuta, eta txapelregari eta beste festival batzuen edo jaialdi batzuen laguntzarekin ikuste dut gaur egun esan daiteke ez bakarrik rege rutsa, baizik eta beste genero edo bilakaera desberdinak ere finkatzen hasten direla hemen. Armintza, txapelrege, txapelrege. Hori ikusi eta harrera, jendea zelan hurbildu zen, zelako ez dakit, sentimenduak eta olakoak hartu zituen, erabaki izan hori mantendu barzala, eta horregatik izan duen bilakaera gorakorra egia esan. Eta gaur arte, ezta? Bai, hori da, esan doan bezala hori mosketa txiki bat egon zen, eta gaur arte, eta espero dugu, ikusten dugu jende gaztea hurbiltzen dela, bai jai batzordea, bai publiko bezala ez, orduan ikuste dut honek ondino bilakaera luzea izango duela. Esan beharra dago, Armintzako bizilagunen eta jai batzordearen implikazio handia eskatzen duela honek, ez? Jaialdia antolatzea. Bai, egia esan jaialdia antolatzeak herri osoaren, bai tabernak, bai biztanlea, bai udaletxea, eta bai gure implikazioa behar du, ez? Eta horregatik eskatze dugu, ez, datorren jendeari errespetuz jokatzea bai Armintzan, bai bertako jendearekiko, eta errespetatzea apur bat ingurua bai, ez? Izan ere, alde batetik tabernek laguntza emote dute, musika taldekoek eta berto nafaria hartzen dute, gero azken urte hauetan kanpada zonaldea ez da egon finkatuta, orduan jendeak zure etxeko lorategian jartzen zuen kanpindenda edo edozein rotondatan. Orduan aurten saiatu gara apur bat hori ekiditu nahian, kanpada zonalde bat jartzen, hori bai, akampada libra izango dela. I hail up Rastafari. I'm only fighting for liberation. I don't wanna be a gangster. I don't wanna kill no one. But if a boy violate me, I tell her no straight. Things could have popped down. Lehen edizio horretan, Potato, Cannabis eta Jasa bezalako taldeak izan ziren. Zelako bilakara izan du musika aldetik? Gogoratzen duzu bereziki edizioren bat? Bai, edizio potentena
izan zen 96an, hortik inguruan 96-97an, hasieran gau bakarra egiten zen, eta justo azken urte horretan izan zen bi gauko festivala. Goratzen dut, egunkarietan portada moduan agertzen zala, ez dakit zenbat 1000 pertsona joan dira Armintzara, eta bueno, ni garai horretan izango nituen 12-13 urte, eta goratzen dut, goratzen dut, herria zeola jendez gainezka, egunean zehar, gauez, eta bueno, izan zela desfase hutsa. Esan ezakegu jai ezberdina dela, txapel regez. Azkenean, regezaleak erakartzen ditu, baina agian baita ere, urte osoan zehar ez dutenak entzuten rege musika, baina giro hain da ona, bertan ere disfrutatzen dutela, Nik gaur egun esango nuke 150 dala, Datorren jendean erdia dator rege musika gustoko duelako, gainera urtero ikustegu gero eta talde hobeak ekartze ditugula, eta genero desberdinak jorratu nahian, eta beste jende erdia dator jaiagatik, jai hutsagatik, Ikuste oso nire kuadrillakoak adibidez, 3-4 artez ja hurbiltzen esenatok, dauz giroan ondo pasatzen, eta askok ez dute ez da regea entzuten, baina eura baukate euren agendan, uztailak 15ean aurten, joan bar izango diela Armintza. Garrantzitsu. Hori da, bai. Hementxe ekarri duzu kartela, eta urtero bezala musika eskaintza oso zabala dago, Euskal Herriko zein nazioarteko taldeak ikusi ditzakegu, zer nabarmenduko zenuke aurtengo edizioan? Aurtengo potentena, pasan urtean Johnny Clark izan zen bezala Maccabi da, eta Maccabi gainera zuzenean jo zuen antzokian duela urte batzuk, eta berak bere aldetik jarri nik esan nien, Euskal Herria etorri nahi dozu, Armintza, txapelregera, eta goratzeot Euskal Herrian jo nuen azkenengo aldia eta gogotsu joango naz. Horretaz gain, hori, baukagu Jau Server, Londresen dagola finkatuta, baina orain Jamaikara joan da bizitzea, eta bertoko gurasoak izan dituela, Eta, azkenengo aukeretariko bat izango dugu, hemen Europa mailean edo entzuteko. Bera gain Jamaikan dagoenez, hor inguruan ibiltzen da batez ere. Gero aurten saiatu gara ska rocksteady apur bat jorratzen, eta horregatik ekarri dugu The Hot Knives. Talde honek esango nuke bilakaera luzea izan duela, 80. hamarkadetatik hasita, eta gaur egun arte, eta gero egia da bere partaideak aldatu joan izan direla, baina nik uste potente etorriko dela eta espektakulo izugarri izango dela. Gainera Dani Red beba Irregular Rootsekin, Espainia mailan Irregular Roots backing band potente bat daukagu, eta Dani Redekin datorrenez izango da hori kristona. Eta azkenik Euskal Herri mailan beti saiatzen gara baten batek hartzen, eta normalean ska jorratze dut ez dakizegatik, eta horregatik ska bidean eukiko dugu kartelean. Hau guztia izango da esenatoki nagusian, Sadu estagean, baina gero gauean zehar hori eukitzeaz aparte... Goizetik egongo da, zeregina? Hori da, goizean badaukagu hemen... Perkusioa... Perkusioa bat ukale izan baekin. Uztailak 15ean Armintzan edukiko dugula beste urte batez txapelregea, eta eguraldi ona egiten badu, bainu bat hartzeko, eta kriston giroaz gozatzeko etorri zaiteztela. Beti ere, zerbitzu publikoa erabili alba dozue, bestela kotxez web orrialdean izango dozue zelan heldu, eta azkenik eskertu nahiko nuke bai patrozinatzaileei, Sadu eta Paipairi, baita La Salveri, jarriko digula kontainerra, aurrera eramaten laguntzen duen guztiari, Armintzako ostalaritzari, AJBeri, Lemoizko udalari beti laguntzen digula alduen guztian, eta honekin han itxaroten zaituztegu ondo pasatzeko gogoz. Cumbia Queers talde argentinarra Euskal Herrian dago kontzertu bira txikian.
Iruña eta Donostian eskaini dituzte kontzertuak eta Hendaian eta Santutxun arituko dira. Gu beraiekin elkartu gara. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aquí las Cumbia Queers representando. Hemen gaude Cumbia Queers taldearekin, Euskal Herrian dira bira txikian eta hortaz galdetuko diogu. Nola joan da bira orain artean? Kaixo, venimos suavecito, empezando una gira a la que le faltan 45 días. Así que bueno, hicimos solo hasta ahora 3 conciertos, muy buenos, muy lindos, fuerte, muy emotivo para nosotras. Y bueno, hoy estamos tratando como de saldar un poco una cuestión que hubo con el festival EHZ, que no se pudo hacer en Bayona por todos los problemas que hubo con el clima. Entonces, bueno, quisimos igual tener así como el placer y la emoción de tocar acá, y por eso estamos en este Gaztetxe con toda la gente que está organizando esto con tanto amor. Y bueno, ahí empezando con mucho cariño, mucha expectativa. Daba bezalako eszenario txiki batetik, ondorengo kontzertua Iruñeko Sanfermietan jende andan aurrean. Sí, y pasa en algún punto lo mismo pero multiplicado. También había un montón de gente en las primeras filas que se sabía las canciones, así como había mucha gente que no nos conocía y mucha gente que fue a ver el San Fermín se encontraba con este escenario y con nosotras tocando y se quedaba. También es una celebración loca para el que nunca estuvo ahí. La verdad que es muy impactante ver a toda una ciudad como tan prendida en una fiesta. Zuek punk taldetan ibiliak zinaten aurretik, gerora kumbiak egiteko taldea sortu zenuten, hola bitxikeri bezala, baina ja dagoeneko 10 urte egin dituzue. Sí, sí. Sí, venimos de tocar en varias bandas de punk en los 80, 90, 2000, y siempre con mucha ilusión de venir para esta zona, muy influenciadas por todo lo que se promovía en esos años acá. Nosotras 3 formamos parte de una agrupación que se llama G-Baby, ya hace como 20 años. Juana también viene a tocar solista y de agrupaciones también diversas. Flor también tuvo sus bandas Happy Makers y otras bandas allá. Y en realidad cuando apareció Alihuahua, que era la integrante mexicana de la banda, ella tenía también una banda bastante fuerte de México, que eran las Ultrasónicas, y que la admirábamos mucho y es como una persona súper rockera. Y queríamos tocar rock con ella en Buenos Aires, y bueno, ella no quería tocar más rock porque le parecía también que el rock había llegado como a su punto máximo, ya había dado todo lo interesante, y ella quería hacer cumbia, a ella le encantaba la cumbia, quería hacer cumbia. Y bueno, a nosotras ahí a algunas no nos gustaba, a Inés le encantaba la cumbia, fue como decir que sí a algo que no sabíamos muy bien a qué estábamos diciéndole sí. Sí, en realidad pasó algo que por ahí la cumbia, el rock sentimos un poco en un momento que había perdido un poco de la combatividad y nada, y la cumbia terminaba siendo un poco más chocante para un montón de gente que tenía un montón de prejuicios que el mismo punk o que el rock en general. Y bueno, sí, después empezó a haber un montón de bandas que empezaron a escribir otras cosas, bandas de cumbia, de reggaetón también, ahora hay como una explosión. Y nada, está buenísimo que se hable de cuestiones sociales y de todo lo que no se hablaba en otros estilos. Bueno, en esta vez han sido 4 conciertos en Euskal Herria. ¿Cuándo lo vamos a ver otra vez por aquí? Ojalá que pronto, que no sé, noviembre. Por ejemplo. Pero si no, el año que viene seguro, vamos a tratar. Sería un honor volver el año que viene y tocar en el festival EHZ. Sí, eso sería un buen reencuentro. Mi esker elkarrizketagatik eta eszenatokietan ikusten gara. Bueno, eskerrik asko. Agur. Agur.
Larun batean surfesta ospatuko da Zumaiako Itzurun hondartzan. Egun osoko egitaragua prestatu da, non gauean zuzeneko musika izango den protagonista. Sofa eta Aton Rumba taldeak osatuko dute afitxa. Sofa taldeak iraupen luzeko bigarren diskoa aurkeztuko du emanaldi honetan. Aton Rumba taldeak berriz, formazio berrituaz joko du. Emanaldia doakoa izango da. Uztailean zehar Berumuga jaialdi ospatuko da Bergaran. Ostirali muntze guztietan kontzertuak burutuko dira Espoloian. Aurten, egitarau polita osatu dute, nazio mailako eta bertako musika proposamenak batu zapitxean. Zikloa uztailaren 7an hasi zen Sean Broker musikariaren emanaldiarekin. Aste honetan, bertako doinuak izango dira protagonista, The All-Nighters talde gasteiztarrak jarriko baititu doinuak. Hirugarren hitzordua uztailaren 21an burutuko da, eta bertan, Stacy Collins ariko da bere bandarekin. Azken emanaldia, uztailaren 28an izango da, eta bertan, Hendrik Robert y los míticos Jetes joko dute. Solte taldeak bere musika bidea etengo du betirako uztailaren 15 gauean, Santutxuko jaietako txosnagunean eskainiko duten hileta kontzertuarekin. Azken egur festan, 11 urteko ibilbideari errepaso egingo diote, zuzeneko berezi batekin. Hamarkada oparo bat izan du taldeak, non diskoak eta zuzenekoak tartekatu dituzten denbora tarte honetan. Emanaldian, Los Ciclones de Becerril taldea ariko da ere.